Bueno, atxaldean denoi, ongetorria gaurko tokiko, osoko bilkurara. Arrunta da, orduan beti bezala azten gara lehendabizi puntuakin, eta lehendabizi puntuan beti bezala, azkeneko akta onartzea, kasu honetan, abenduaren 19. Herme PS zerbait zuzentzeko, zeuken, ikusi duzu zerbait zuzentzeko? Bai. Aktan, bigarren puntuan, 3 minutu hitzein ondoren gehi gero minutu bat eta 40, jasotzen dana, pixkat urria da. Egia da, gero udalbatzako bideoa edo dagoela, baina guk 1023 dekretuaz hitzein genuen, eta dekretu horren barrenen 4 puntu nabarmentzen ziren, eta 4 puntu horiek ere esan genituen. Bestalde, abenduaren 9/2013 legea, gardentasunari, informazio publikoari eskuratzeko bideari eta gobernu onari gehi martxoaren 8ko legeaz hitz egiten zan dekretu hortan. Era berean hemen jartzen du langile bat, kontratatzeko programa bat onartzen du dekretuak. Nik inongo momentuan ez nuen esan hori, egia da, dekretuak berak hori esaten duela. Baina gu esaten ari gineana ez da dudan jartzen genula dekretua. Dudan jartzen genuen gardentasun eza. Hori da dudan jartzen genuena. Orduan, hemen jasota dagoenak, ez da, esandakoaren oso zati txikia da. Bestalde, esan genuen ere ze urtetatikan 2019ko ordainsariak azaltzen direla webean, esan genuen, aipatu genuen, nola 2008ko 2024ean onartua izan zen, gero boletin ofizialean atera zela, eta guzi hori aktak ez du jasotzen. Bestalde, alkateak, Jorgek, berak esan zuen bezala, ez omen zenekiten hori egin behar zenik, eta hori da dudan jartzen genuena ere. Ez zenekiten, baina 2019an zintzilikatuak zeuden ordainsariak, eta oraindik ez daude ordainsariak zintzilikatuta, aparte beste puntuak. Egia da, akordio batetara iritsi zinatela, eta akordio horretan kontratazio bat egingo zela, esan deten bezala, hori dekretuan jartzen du. Zerbait gehiago, euken? Zerbait gehiago, Idoia, nahizu zerbait esan, ez? Bueno, grabaketak errebisatuko dira, baina mesedez, gogorarazi nahi dizuet, legegintzaldi hasieran esan nuen bezala, aktan, legeak esaten duen bezala, ez da zehatz mehatz esandako osoa jasotzen. Eta esan izuen, nahi badezue zehatz mehatz jasotzea zerbait, zuek zehazki esan behar dira zer nahi dezuen zehatz mehatz jasotzea. Zuzintamente esaten du legeak, hau da. Gutxi gora bera, esan behar da, bakoitzak esaten duena. Hore, zuk ematen badidazu, esaten badidazu, hau zehatz mehatz jaso, horrela jasoko da. Baina beste lanaktak ez dira zehatz mehatz dana guztia jasotzeko. Eta hori gogorarazi nizuen legegintzaldi hasieran. Hala eta guztiz ere, errebisatuko dira grabaketak, eta ikusiko da zer esan zenuten, eta jarriko da horrela baldin bada. Baina mesedez eskatzen dizuet, bestela oso komplikatua da akta bat egitea. Eta gainera legeak, babesten gaitu idazkariei, babesten gaitu esan dudan eran, Osea, nahi badezu zerbait, zehatz mehatz jasotzea, mesedez esan zehazki. Hori, eta gaina hori, askotan udalbatza nahiko luzeak dira, eta hori, ez dago arazorik, baina nahi badezu zerbait zehatz mehatz jasotzea, pasatzen dizuet edo esaten dizuet Idoiari eta horrela egingo du. Esan dezun bezala, hitz egin dugu aktan zer jaso beharrean, suzinta eta guzti hori. Noski,
guk errepikatu behar badegu aktak jaso dezala esaten dugun guztia, ez dut uste hori esan behar dudanik, uste dugulako jaso behar dula. Eta bestalde, nahi badezu, akta berdinean, hasiko naiz irakurtzen, eta badakizu zenbat denbora pasako deten irakurtzen esan zen guzia aurrekontuen gainean, alkateak berak, agurtzanek, ermek, eta nik, ia hitzezitz dago dena jasota. Suzinta, edo norbaitek esan dulako horrela jaso behar dela. Goazen, puntu guzietan idaztera, idatzi behar dana, dan bezala. Esan deten bezala, hau dago jasota, zintzilikatuta YouTubeen. Bale? Bale? Pues udalbatza da. Aktak zer jaso behar duen. Hasiko naiz esan dudan guzia, orain arte, hasi naizenetik hitzeiten, jaso dezala, aktak, besta? Horrein emango diotitza ere, baina euken, zuk esan desun bezala, eurmerena, nireana, hori jasotzen du dena, zergatik, eman diogu eta esan diogu horrela azaltzeko aktan. Zuk ez dezu egin hori, eta horregatik ez du azaltzen zurea. Orduan, nik ez dakit zuk nahi duzu zerbait gehiago azaldu, baina nahi baduzu zerbait gehiago gehitu, edo aldatu, esan, eta, akta, pleno hau entzungo du idazkaria, eta ikusten badu, hori esaten baduzu, jarriko da. Eta onartuko dugu orduan akta. Ez dakit zerbait gehiago nahi duzu esan edo azaldu? Euken, momentuz, usten dugu mai gainean akta, nahi badezu idoia begiratuko du eta ikusiko du nola aldatzen da akta, eta horren ari buruz ekarriko dugu horrengo udalbatzan. Onarteko. Hau esan eta gero, usten dugu mai gainean akta eta bigarren puntura goz. Bigarren puntuan dakagu alkatetza eta zinegotzei ordezkarien ebazpenen berri ematea. Handitu zue zenbakiak, ez dakit zerbait ikusi zue, zerbait, ondo, euken zerbait esateko, ez? Bale. Hala ere, beti bezala edo zen momentuan edo zu azaldu edo argitu zerbait, edo ez dago arazorik, bai gurekin, bai teknikoekin, argitzeko gaude gauzak. Hirugarren puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Berdina, ez dakit zerbait ikusi dezue tokiko gobernu batzarra, ez, euken, ez da, agurtzen, ez da. Eta laugarren puntuan, bukatu da, en principio, gai zerrenda bukatu da, bai, galdera eta eskarian, bai dakagu erantzuteko azkeneko udalbatzatik galdera bat eta orain azaldukoet. Galdera zan, barkatu, prefabrikatuen ari buruz eta galdetzen zuen EH Bildu zenbaten ordaindu genituen etxolat horiek, orain saldu badira zenbatean, zein saldu diogu, eta noiz izan da salmenta enkantea. Nik uste dut dekretuak ikusi dizue, nik uste dut dekretuan azaltzen da jaien galdera guztiak erantzuten dira, eta orduan banan juten. ¿Cuánto pagamos por esas casetas? Las casetas salieron a concurso y se adjudicaron el 8 de julio de 2019 por un precio de 119.637,54 euros. Se han vendido ahora, sí, se vendieron en ese momento y fue por una cantidad de 11.294,07 euros. ¿A quién se le ha vendido? A Excavaciones y Parlur, se le vendieron. ¿Cuándo ha sido la venta? Pues creo recordar que os mandé un WhatsApp diciendo cuándo fue la venta, pero se materializó directamente el 9 de diciembre de 2024. Hori da erantzuna, eta honekin ja bukatzen dugu erantzun galdera guztiak. Orduan, hau esan eta gero ja pasatzen dugu
galderei edo roguak edo zerbait. EPS zerbait daka galdetzeko ez? Euken, zuk eukigu zerbait? Bai, bueno, lehenengo puntu honekin hasiko naiz. Noski dekretuak irakurri ditugula, bai, urtarrilaren hasieran ematen zaizkigulako. Udalbatza abenduaren 19an izan zen, eta abenduaren 19an, bai, 2024ko abenduaren 19an egin genitun 4 galdera horiek. Dekretua, bai, 1128 dekretuan jartzen duen bezala, bai, 19.637,54 eurokoa zen erosketa. Bestalde, aipatzen da, txosten bat egin duela idazkariak, aipatzen da kontu hartzaileak ere bere, nola esango nuke, bere txostena ere igorri duela bere onespena emanez, bai, hori aipatzen da dekretuan bertan. Dekretuan ere, aipatzen da, abenduaren 5ean egintzela txostena. Eta aipatzen da, abenduaren 6ean kontu hartzailetzak egintzuela txostena. Eta dekretua abenduaren 9koa da. Gure galdera, txostena onartu eta 14 egunetara izan da. Era berean, dekretua onartu, bai, nun idazkariak eta alkateak sinatzen duten 10 egun. 19an egin genuen galdera. Erantzunak, uste dut, 10 egun pasa ondoren emateko modukoak zirela udalbatzan bertan. Gaur erantzun dituzue eta oso ondo. Bestalde, nik lehengo dekretura itzuliko naiz, 2033ko dekretuana, eta lehen esan dudan bezala, guk dudan jartzen genuen gardentasun eza, eta ez guk bakarrik. Hemen iritsi zen eskaeraren ondorioa izan da dekretu hori. Baina, esan duten bezala, 2021an eskatutakoa da. Legea 2013koa da. Bai? Abenduaren 9ko 19/2013ko legea. Gardentasunari, informazio publikoa eskuratzeko bideari eta gobernu onari zuzendua. Bestalde, martxoaren 8ko 130/2019ko errege dekretua dago, bai, hori diru laguntzen gainekoa dena. Esan dedan bezala, 4 puntu horiek nabarmentzen ziran, akatsetan, 4 puntu ziran. Gero, onartu direnak, beste puntu batzuk egiteko da langile bat gehiago hartzea. Gaizki egindan hori, orain, ondo egiteko. Bestalde, fiskalizazio txostena 2024ko otsailak 29koa da, ez? Eta eskaera 2021koa. Eta boletin ofizialean atera dana 2024ko abendukoa. Esatea, etzen ekitela hori egin behartzala, pixkat, arraroa egiten zaigu. Horregatik dudan jartzen genuna da gardentasun eza hori urte guzti hauetan. 2019-etik orain arte. Eta bestalde, azkeneko puntua bezala, ez 2 puntu gehatze zaizkit, tokiko gobernu batzarrean gaur urriaren 31ko 2024koa onartu den aktan parrokiaren hitzarmenaren gaineko kreditu aldaketa bat eman zen, aktan azaltzen den bezala, 25.500 euroko partida bat. Eta berritun, azaldu berri da, hitzarmena nola egindan, eta hemen azaltzen dana, da 20.287 euro.
partida 25.500 da. Ez dakite zer gertatu dan, falta dan diru horrekin, edo nola dijoan, ze gero jartzen du 1.524 euroko hitzarmen bat dagoela aurrera begira. Baina zuzendu dan kreditu aldaketa 25.500 da. Eta bestalde, gune tentsionatua. Azterlan bat egiten ari zela, eta guk jakin eduguna, ze egoeratan aurkitzen dan azterlan hori, txostena egindan, azterketa bukatu dan, edo nola doan, ze azkenean gune tentsionatua deklaratzeak legearen onurak erabiltzeko aukera ematen dulako. Ez da panacea edo, baino behintzat aukera hori ematen du, ez dakite nola doan hori. Orduan galderak dira azkenean berritu azaltzen duen Elizako hitzarmena eta hau gune tensionatua dela, ezta? Bai? Vale, pues Elizarena azkenean bai egia da aldaketa, kreditu aldaketa egin zen 25.500 partida bat, baina gero hitzarmena da azaltzen duena, nik hitzarmena badezua ere, azkenean banatu genuen, eta importe da ezberdina da. Bueno, pues gelditu da, eta remanente jungo da, eta jungo da el camino que tiene que llevar. Hori, galdera hori, Elizako hitzarmena eta bigarrena, gune tensionatua, txostenekin daude, egiten ari dira, ja bukatzear daude, eta espero berehala aurkestea txosten hori denontzako, denoi. Aste pasatan, aste honetan, pasatan egon ginen con los redactores del informe, eta oso horretuta dakate, baina, claro, azkenean gune asko daude, edo herri asko daude, tensionatuan edo momentu honetan zerrendan, eta enpresak egiten dutenak txostenak ez dira hainbeste, orduan atasko badago, eta espero delden bailein egotea, eta neko horretuta dago. Vale. Pues vale, agurtzen ez dela gehiago, honekin bukatzen dugu gaurko udalbatza, eskerrik asko denoi eta hurrengora.